Ez asmatu gaur zergaitik etorri naizen ona. Gaur aurkeztu behar dizuedan abesti berria etortzen baldin bazara duelako izena, Baina ez pentsa, Ni ez naiz bakarrik etorri. 2 lagun handi etorri dira nirekin. 2 musikari ospetsu. Imuntzo eta Beloki! Kaixo, Imuntzo, kaixo, Beloki. Kaixo. Nola ezagutu zenuten elkar eta zergatik erabaki zenuten plazaz plaza kontzertu elkarrekin ematen astea, Urtek zenbada mazkigu? 32 gola. Nik Imuntzo ezagutzen duen lehendik. Eta ezagutu nuen, estudio batean, nik estudio horren inguruan lan nahi nuelako, Iz eta Diskaetxean. Eta hor sortu zen gure lehen amistadea. Eta ez zarete sekula aserretu? Nik uste hori historian barruan sartzen dara, ez? Nik gainen uste lagunak lagun izateko, asarratu behar dela. Egoera jakin behar da, horri bueltan baten eta pasatzen, gainditzen, eta berriro lagun izaten. Momentu honetan eta txarretan, ez da? Dudik gabe. Zer behar du kantu batek ospetsu bihurtzeko, ni bezala. Formula fijoik ez dago, bestela gaine grazirik ez luke izango, ez? Erritmo konkreto bat, erritmo dantzagarri bat, esaldi borobil bat. Edo, ene kantaken agertzea, ez da? Ene kantaken agertzea. Hori da. Eta, beste galderak hartuko ditut hemen. Kalti. Argi! Non daude nere galderak? Hemen, orain nere txanda da, azto. Ez da zure. Bai, nere elkarrizketa da. Etxagutxein. Ene kantakeko ze pertsonaiarekin identifikatzen zarete. Zuki! Bale, eta ni berarekin. Artara denontzako arrazoia. Imuntza. Zein da Urbiren Urtaro kutxuna. Uda berria. Bale, biziklatzari buruzko bestian nola du izena uren marrazoak. Oneka! Bai! Segi kantatzen. Ilargia, mandrea... Txuleta falta zaio. Txuleta behar dugu. Bai, tazkena, Nola du izena argiren magia irakasleak. Ez dakit. Ez dakit. Asier! Asier! Agur argi, baina... Imuntzo, zurekin hasiko gara. Musika estilo bat. Kontria. Txikitako idoloa. Manolo Escobar. Txikitan gehien gustatzen zitzaizuen jolaza. Kaniketan. Kirolik gustokoena. Etzan dautea. Ongien ateratzen zaizuen errezeta. Aragi bat saltxan. Zuen diskorik onena. Ganbaran bai. Eta txarrena. Ez dago. Kolore bat. Urdina. Libre duzuen egun baterako plan perfektua. Mendi buelta batein eta gero bazkari edar bat. Mania bat. Ondartzara gutea. Noiz idatzi zenuten azken eskutitza. Inoiz ez. Berriz jaioko bazinate... Baina, argi! Tia ba, zu Imuntzo, gorria eta zu, Beloki perdea. 1, 2, 3. Ire bai. Esto batere jasun honek, Nik dena handitut. Koloni guztitakoa. Zapatara! Pasando, berriz ere! Nik irabazi dut ez da, bai. Honek ez dago bate gozerik, Berriz ere beste behin. Venga, ya. 1, 2, 3. Venga. Horrek ez du balio. Epe, doña. Listo, irabazi dut, txanda. Mila esker argi. Mila esker, Imuntzo eta Beloki. Osondo, basueri. Asko zueri. Aio. Jo, Bagoaz. elorte. Eta orain, ikus dezagun nola egiten duten dantza eta kanta. Guazen!